hasiko gara orduan, ezta? Baizeia, orduan, Beno, arratsaldeon eta ongi etorri, ohikoa den bezala Euskal Herriko ekitaldietan, jende gutxi, baina gaudenak interesatuak, ezta? Eta hori da garrantzitsua. Gaur hau egiteko lehenengo eta hemen eskerrak eman Martin Ugalde Kulturforoari, pentsatzen egon ginean edo zer motivazio bideratu gintxunena, geneukan kezka handi bat, batez ere Euskal Hedabideen behar izan behar dela, hartu behar eta potolo bat ematen. Horretatik abiatu ginen, baita ere literaturan emakumezkoa horrentza eta ikertu ez dela horren inguruan badaudela, ekituak, lekuak, eztabaida. Orduan, gaur ditugu mahai inguruan Hedabideen behar ez da okitzea. Lehenengo dut gaiak diren datu besteak beste ikerketa edo horretan guztiak saiatzen gara. Eta datuten izaera ezberdineko datua jasotzen dira, euskara hutsean dabiltzan komunikabideak behartzeko, zein den beraien audientzia, zein den beraien zabalpen soziodemografikoa, zein den beraien ekoizpena eta abar. Datu horietan badago bat, enpresen erradiografia ditzen dugun atala, jasotzen duena zenbat langile ari diran euskarazko komunikabideen sektorean, ezta? Hau da, nork osatzen duen euskaraz ari den komunikabideen sektorea. Datu hauek 2016ko inkestan oinarritutakoak dira, gaur egun ustiatzen eta garbitzen ari gara aurten egin dugun datu bilketa, datorren urtean aurkeztuko duguna, beraz, apur bat aldatuko da argazkia, baina daukagu hipotesi bat nahiko finko mantenduko dirala ehuneko batzuk, ezta? Eta radiografia horretan gaur bakarrik azpimarratuko ditut pare bat datu, lehenengoa da ekimen Euskal Hedabideen elkarteari dagozkion datuak dira, ekimenen batzen dira euskara hutsean dabiltzan komunikabide gehiena, 3tik 2 baino gehiago.
arloko arduraduna da Eluiarren. Aurretik ikertzaile ere aritu da, hizkuntzaren prozesamenduko alorretan, eta bere ikuspegia interesgarria da, besteak beste batez ere, jakiteko albisteen gaineko genero azterketak zenbateraino automatizatu daitezkeen, eta nola, eta hortik zer erauzi dezakegun, ezta? Gero, Arantza Gutierrez bat daukagu, EHUko Ikus-Entzunezko eta Publizitate Saileko irakaslea, emakumeen ikusgaitasuna hedabideetan taldeko kidea, eta bere ikerketa ildo nagusiak Euskal Irratigintzatik abiatuta emakumeen presentzia hedabideetan zer nolakoa den begiratzera pasatzen dira, baiko alde kuantitatiboa eta kualitatiboa kontuan hartuta eta talde ezberdinen trataera ere erreparatzen duzu hedabideetan. Hau da, pertsona migratuak, digituak, ezgaitasun edo gaixotasunen bat dutenak eta komunikazio inklusiboa lantzeko eta gorrotoaren diskurtsoari aurre egiteko tailerrak ere eman izan dituzu, ezta? Eta hirugarren daukagu Arantza Astobiza eta Arantza ere EHUko Itxaso ere EHUko Ikus-Entzunezko eta Publizitate Saileko irakaslea da, Arantzarekin batera biak Itxaso eta Arantza ikusgaitasuna hedabideetan ikerketa taldeko kideak, eta Itxaso baita ere Gizarte eta Komunikazio Zientzietako irakaslea da, EHU, Ikus-Entzunezko Komunikazio eta Publizitate Sailean, eta ikerketa lerroak emakumeen irudia, komunikazioan, hedabideetan, eta komunikazio eta hizkera inklusiboa eta hizkuntz minorizatuak hedabideetan duten papera ere badituzu aztergai. Orduan, abia puntu horrekin, eta lehenengo erronda honetan bota ditudan datuak ikusita, zueri hitza pasatzeko lehenengo galdera, apur bat gaurko mailiguaren titularrari lotuta doa, ezta? Hau da, emakumezkoak euskal prentsan ba ote gara, edo ez gara. Emakumezkoak euskal prentsan ba ote gara. Ikusita datu hauek eta... Bai, kontu da, prentsaren barruan errealitate diferentea daudela. Zu batzuk aipatu dituzu, ez? Kudeatzaileak, kazetariak, eta gero albistetan aipatzen diren pertsonak. Eta badirudi errealitate guztietan emakumezkoen presentzia txikia dela. Egon daitezke diferentziak errealitateen artean, baina badirudi oro har emakumezkoen presentzia bajua dela. Bai. Egon, bagaude, oso emakume onak daude euskal prentzan, eta gainera erdal prentzarekin alderatuta askoz gehiago daude euskal prentzan, baina gehiago egon beharko lirateke. Eta ez bakarrik emakume gehiago, baizik eta ikuspegi feminista daukaten emakume gehiago izan beharko litzateke euskal prentzan. Badago bidea egiteko, baina besteekin konparatzen baldin bagara ikusiko dugu hobeto gaudela. Hala ere, horrek ez du esan nahi ondo gaudela eta gero ikusi behar dugu non gauden. Eta, behar bada gaudela egiten, baina ez egin ikusi ordan, gaudela oso emakume eta batzuetan gara ez? Zuzendarien artean badago emakume bat Diario de Noticiaseko, ez, bai Diario Navarrakoa. Beraz, badago, baina igual ez da egunkaririk erosoena emakumeak egoteko edo ideologia aldetik ez da bat ere feminista eta emakumeak oso gutxitan agertzen dira, baina zuzendaria emakumea da. Gehiago behar. Eta esaten duzu ez, tokiko prentzan, tokiko aldizkaritan edo tokiko edabidetan gehiago garela. Botere gutxiago dago hor, botere lehia gutxiago dago hor, ez dira anai edo hor usten duten lekua, ez? Edo nahi ez duten lekuak betetzen dugu. Nik uste dut egin behar dugula salto eta hartu behar dugula boterea eguskari edo edabidean biletan.
eta ez digute emango, hartu beharko dugu. Bale, orduan ikusteko apur bat aipatu dituzuen kontua da boterearen banaketa, emakumeak egon badaude, tokikoetan apur bat gehiago, egoera hobea da, hori lotuta dago gauza batzuekin. Bale, ados, baina emakumezkoak euskal prentzan zenbagaren jakiteko ezinbestekoa da ikertzea, eta zuek ikerketa batzuk da abian badituzu eta egin dozuez, ezta? Baina azaldu baino lehen emaitzak uste interesgarria dela hitz egitea bizpahiru minutu behintzat ikerketa metodoien inguruan, ezta? Hau da, errealitate honen nolakotasuna ezagutzeko metodo ezberdinak daude, bat edo beste aukeratzeak baldintzatzen du errealitatea. Bai, a ber, nik hori albisteen gaineko genero azterketetan bi fase edo beriziko nituzke. Lehenengo fasean datuak biltzen dira, albisteak aztertu, eta informazio zehatza ateratzen dugu, datu konkretuak. Neurtu nahi ditugun adierazleei lotutako informazio zehatzak. Datu horiek ditugunean egin dezakegu azterketa bat. Lehenengo fasea da datuak biltzeko, erausteko informazio zehatza albistetatik, kasu honetan, eta gero bigarren fase bat datu horiek interpretatzeko. Orduan, nire ustez lehenengo fasea modu automatikoan indaiteke nahiko modu erainkorrean. Erainkorrean esaten detenean, esaten nahiko abiadura handian eta asmatze tasa handiarekin. Gaur egungo algoritmoak, testuak prozesatzeko, informazio zehatza erausteko testuetatik, gaur egungo algoritmoak oso emaitza onak ematen dituzte. Hizkuntzaren prozesamenduaren alorrean deep learningeko, hain pilpilean dauden deep learningeko algoritmoak aplikatzen hasi dira, eta oso gaina hobekuntza esanguratsuak ekarri dituzte. Adibide bat jartzeagatik, informazioa eraustea ez albiste batetik, esaten dut. Baina era askotako informazioa egon daiteke albiste batean. Genero azterketetan edo zenolako informazioa interesatzen zaigu eraustea, ez? Pertsona izenak, pertsona izenen generoa, rola, albiste batean pertsona bat zer rolarekin aurkezte zaigun, jakitea testu bat iraingarria dan, ze gaiari buruzkoa dan, olako erausketa prozesuak modu automatikoan gaur egun egin daitezke nahiko asmatze tasa handiarekin. Hori guztia lehenengo faseari dagokio, ez? Nik esan dut, badagoela bigarren fase bat, nun datu horiek, erauzitako datu horiek interpretatu bat dian. Eta nik uste dut gaur egun ez dagoela adimen artifizialik edo interpretazio hori modu automatikoan egiteko. Honekin esan nahi dut, genero adituaren figurak segituko dula izaten ezinbestekoa genero azterketak egiteko garaian. Orduan, gauza batzuk modu automatikoan egin daitezke, adimen artifizialeko algoritmoak baliatuta, baina bakarrik lehenengo faseko datuen hilketa. Bigarren fasea, interpretazioa, gaur egun, eta nik uste pertainea pertsonek egin behar dutela. Eta ez dut uste ertainea hori aldatuko danik. Orduan, beraz esan dugu metodo automatizatuek, algoritmoak, big datak eta abar, ekarri dagoena ikerketa espazio honetara, besteak beste dela korpus handiak aztertu izatea. Bai, nik uste da abantaila nagusia hori dela. Egin alizatea eskala handiko analiziak eta oso esfortzu txikiarekin gainera. Eta tresna berri bat, eta batez ere eduki analiziak egiteko, hau da, baina eduki analiziak prentzan. Zen irratia edo telebista aztertu nahi baldin badugu, algoritmoa ez dakit nola erabiliko genuke. Hau da, testuak aztertzeko erramienta bada, baina adibidez niretzat momentu honetan hedabideen ekoizpena askoz ere garrantziei handiagoa dauka. Hau da, nork erabakitzen du zer publikatuko den, nork idatziko duen edo nork ekoiztuko duen berri hori, zein iturri erabiliko dituen eta zein irudi edo zein argazki erabiliko dituen. Eta horretarako adibidez, nik uste dut inteligentzia artifizialak ez digula balio. Balio diguna da behaketa, joan
kazetariaren atzetik eta aztertu zergatik idazten duen edo zer nork agintzen dion, zer idatzi, zer ez, zer berri kubritu eta zein ez. Eta oraindik hori uste dut Bai, testuena... joan behar garela idazgelara jakitera. Bai, testuen azterketa zaratago dijoazten kontuak, bai, gaur egun pertsona batek behar ditu eta bertaina hori automatizatzea nik zaila ikusten dut. Oso adimen artifizial aurreratua beharko dalako. Bai, horregatik. Aspektu asko aztertu behar ditugu hemengo euskarazko, edabidetan, eta edukiaz zati bata, baina oraindik, eta gainera eduki analizia askotan eginda, eta nahiko ondo dakigu zenbatetan agertzen garen, horretarako badago ikerketa proiektu handi bat, edabideen monitoreoa egun bat hartzen da, 5 urtean behin, egun bateko munduko ia herrialde guztietako edo 100 herrialdetako edabideak hartzen dira, aztertzen dira eta hortik datuak ateratzen dira. Global Media. Oraindik ez dakigu zein egunetan egingo dan, baina lehenengo aldiz espero dugu euskal prentza sartzea horretan. Ze orain arte ez da neurtu euskal prentza, ez da Hego Euskal Herriko prentza ere, eta lehenengo aldiz hasi gara pausoak ematen aurten hori egiteko. Datorren urtean, ez, publikatu. 2020an egiten da, aukeratu behar da egun bat, segurazki izango da martxoaren amaieran, hori oraindik dago definitu gabe, hori mundu mailan definitzen da, eta gero publikatzen dira, baina da argazki bat egia da, aurrekoan desitxuratua geratu zela izan zelako hori piloto horren suizidioa, eta orduan, justo egun horretan piloto alemanar hori hartu zuela abioia eta orduan desitxuratu egin zen lagina, ez? Baina, espero dugu... Baina emaitzak azken 20 urtetan eginda ikerketa hori 1985an emakumeen presentzia 17% zen eta 2015an 24%. Beraz, eta 2010an 24% ere bai. Beraz, hori neurtuta daukagu, bakigu. Eta ez dut uste datorren urtean izango dela 50%. Izango da 30%. Olako analiziak egiteko, olako neurketak, proiektu honetako neurketak eskuz egiten dira. Horrek eskatzen du eskuzko lan handia. Eta metodo automatikoek albidetzen duten zuzen ere, esfortzu hori arintzea. Eta igual, lan egitea lagin asko handiago batekin. Bai, osagarriak dira. Alde horretatik metodo osagarriak dira. Baina, adibidez, metodo honekin neurtzen da, teleberri batetan zenbat aurkezle dauden, ze adinetakoak diren, zenbat berrietan zenbat emakume aipatzen diren, zenbat gizon, eta hori egiten badugu automatikoki primeran, baina uste dut hori... Ez, adierazle batzu bai, baina danak ez, hori argi dago. Bale, danak ez, baina argi dago ere batzuk bidean badaudela, ez da? Hau da, audioen interpretazioa, bideoa transkripzioa, gero analizatu alizatea, eta orduan nik uste bai aipatu duzuen bidea osagarritasunaren gain, agian etorkizunean joango dela integraziorantz, ez da? Nolabait, gauza bat da nor agertzen den ikusteko egiten direla eskuz oraindik ere horrelako gauza, bagian horrek desagertuko dira egunen batean, hori ja automatizatuta geratuko da, eta ikerketa eskuzkoa edo humanoa beste gauza batzutan zentratuko da, aipatu duzun erredakzioetako behaketetan, balizko edabideren batek baimenduko baluke horrelako zerbait egitea. Egin dira, aldakoak egin dira, eta 2002an egin zuten nola dira hauek, badaukat datua, egin zuten La Prensa por Dentro, Elvira Altez, Juana Gallegoren gidaritzapean izan zen, Elvira Altez, Juana Gallego, talde bat Bartzelonako Unibertsitatekoak, sartu ziren La Vanguardian, El Paisen, 4 egunkaritan, 15 egun edo aste betez, egon ziren bileretan,
redakzioan, beak eta zuzena egiten eta atera zuten liburua, eta oso interesgarria da, hor agertzen ziren gauza batzu, oso interesgarria. Beraz, eginda badago, behin, igual errepikatu behar dugu. Erreplikatu edo horrela eztabaidatu beharko litzateke agian ikertzailea erredakzio baten sartzen dena edo bilera baten sartzen dena distortzio bat baden edo ez, aurretik edo dana alako. Baina, bueno. Dena den, nik uste dut unibertsitatean daukagun beti eztabaida berdina, ez? Eta da, analisi kuantitatiboak eta kualitatiboak, ez? Eta orduan, bueno, pues, biak osagarria dira, egia da, datu batzuk ematen dira leku batzuetan eta beste datu batzuk beste batzuetan. Eta, bueno, pues, makinari gero eta zera imaginatzen dut, adierazle gehiago eman da, errazago izango da gure lana, ze berak ere irakurriko ditu gauza batzuk, baina egia da beste gauza batzuk pues, bueno, beharko dute subjetibitatea, ez? Eta, bueno, aitortu behar dugu, ikertzen dugunean ere egiten dugu ikuspegi batetik, normalean zerbait bilatzen dugula eta batzuetan topatzen dugu eta beste batzuetan ez dugula topatzen. Orduan, nik uste dut hori badela ere unibertsitatean dagoen eztabaida bat, ez? Baina, bueno, batak ez da bestea baino beak, osagarria direla eta horrek emango digu mapa oso bat, ez? Gertatzen ari den hedabideetan eta, bueno, hortik abiatuta gero irtenbideak bilatu beharko ditugula, ez? Ikerketa ez bada gero gizartean eragiteko ez du balio, ez kuantitatiboa, ez kualitatiboa. Orduan, datu horiek batuta behin bilduta eta datu horiek nolabait jartzen dugunen espilu batean batzuk pentsatu beharko dute eta orain zer egiten dugu horrekin. Eta hori da nire ustez garrantzitsuena, ez? Bai, ados eta aipatu duzu eragiteko, orduan eragiteko asmoz atoztenez ikus ditzagun apur bat egin dozu esen gauzak eta esan dozunez makinen kontua, bai da uste garrantzitsua esatean makinak ere entrenatu egiten dirala, datu basekin eta abar, orduan hor ere ikuspegi feminista txertatzea eta datu base horietan ikuspegi feministaren ardatzak integratzea, hau da, informatiko garatzaile eta gizon zuriez osatutako garapen mundu guzti hori feminizatzea modu politiko batean ere beharrezkoa dela, ez da? Orduan hori ere hartu beharko litzateke. Adibidez, adibide bat daukagu, guk batzutan egin dugun ikerketa izan da hartu edabidetako zutabeak eta begiratu nork idatzi dituen emakumea edo gizona, kuantitatiboa guztiz, bla, bla, bla. Askotan hartzen ditugu egunkariak hemerotekan eta ibiltzen gara apuntatzen. Eta komentatzen nizun, Argentinan hori garatu dute horretarako bot bat. Eta orduan publikatzen dute automatikoki Twitterren egunero zenbat emakumeek idatzi dituzten zutabeak Clarín, La Nación eta pagina 12. Askotan da gaur ez dago, gaur 00, gaur 00, batzutan da gaur eneko 10, gaur eneko 15, gaur eneko 5. Hori egitea, nik ez dakit, baina suposatzen dut zuek hori egiteko erreza izango da. Baina horrek gero behar du beste azterketa bat. Osa, bakarrik datua botatzea Twitterren oso egokia da, gainera oso interpelatuta sentitzen zara ikusten duzunean, baina gero hori landu behar da, norden zutabegilea, zertaz hitz egiten duen zutabe horretan, ze ikuspegia daukan, hor badago gero beste lan. Interpretazio bat. Interpretazioa. Datuak biltzeko metodo automatikoek laguntzen dute, baina gero datu horiek interpretatu egin behar dira. Eta horri lotuta, zeia da, ipatu dituzuzuk iritzi zutabeak, eta norra gertzen da hor, eta sinatzailetan, eta hor, zuek justo hori aztertu duzu, zuen ikerketa lanean, ez da? Baina pasatu behar duzu. Bai, aurrekoak pasatu behar dira, ze aurrekoan azterketa heldu. Bakarrik esatea gu ez ginela izan, honetan ere kopiatu genituela katalandarrek emandako ideiak, nolabait ikusi genuen momentu batean, hasi zirela kazetari emakume batzuk sare sozialetan on son las donas aztertzen eta iritziak eta ikusita esan dugu, aberreza da, ez? Sare sozialetan azten gara interpelatzen, begiratu behar dugu Euskal Medioetan zenbat emakume dauden
Eta zergatik iritziak, bueno, pues, alde batetik errezena zela hori ikustea, ez? Eta hor sinatzen delako, eta beste aldetik oso importantea dela, iritzia oso importantea dira. Eta ez dira importantea jendeak irakurtzen dutelako, sentitzen dut, batek pentsatzen baldin badu iritzi artikulua idatzita jende guztiak irakurtzen duela, jakin behar dugu ez zetz. Hori irakurtzen da, norbaitek esaten duenean Twitterren zein garrantzitsua den, edo WhatsAppez pasatzen denean, eta batzuetan ere irakurtzen da gainetik. Orduan hori esan da, niri behin komentatu zidaten politikariek irakurtzen dituztela horiek. Orduan horretan eragiten dugula eta gainera horretan eraginda agenda markatzen den zer den importantena. Ez da hainbeste jendeak zuzenean iritzi artikulak irakurtzen dituela, baizik eta gero horiek nola markatzen duten agenda politikoa eta nola horiek gero hartzen dira beste zirkulo batzuetan iritziak azaltzeko. Horregatik iritzi artikuluak, zeda batzuetan ez digut esaten zer pentsatu, baina bai zertaz hitz egin behar dugun, zer den importantea eta zer ez den. Eta orduan horregatik, horren inguruan badago marko teoriko handi bat, esaten duen hori zergatik diren garrantzitsua iritzi artikuluak. Eta, horretan hasi, eta lehen esan da... Pasatu behar duzu pila bat, ez? Hau dira lehen komentatu duguna, eta, ero hasiko da. Eta hori esan da, nolabait hasi ginen komunikabidetan, Hego Euskal Herriko edabidetan, bai euskera zein edaldeetan, eta gero EITB-ko... Ez dakiz egin duzu, pasatu. Hor. Bai, hasi ginen hori neurtzen, eta, lehen esan dugun bezala, guk pentsatzen dugu ikerketa akademian geratzen baldin bada ez duela inolako zentzurik, ez? Horregatik pentsatu genuen eragin behar genuela, eta orduan Onson les Donas, erabilitako plataforma bera erabiltzea erabaki genuen, hau da, Twitterren. Eta Twitterren bidez ez bakarrik ikertzea, eta gu baditugu hainbat ikerketa, eta badaukagu datu asko, egunen batean jesarri eta, gero egin behar ditugu horiekin gauza asko, baizik eta interpelatzea, ez? Zaten genuen, hau jendeak ez du egingo, orduan Twitterren hasiko gara esaten, zenbat emakume dauden. Herriko, hasi ginen, kaseta irakurrienak edo aztertzen, eta gero EITB-ko tertuliak. Hartu genuen ez ginen sartu irrati eta telebista pribatuetan, erabaki genuen bakarrik publikoetan, ez? Eta, horiek eman dizkigute emaitza batzuk, joan gara publikatzen, eta gainera, atera ditugunez, pertsona batzuk interpelatu dira, batzuk azerratu dira. Esaten dute ikerketak ez duela eragin behar, eta esan dugu ez, ikerketa horretarako dago, ez? Ikusten baldin badugu emakumeak ez daudela, eta ez badugu, ez daude emakumeak, hori daukagun mapa, hori provokatzea. Eta, nolabait, Beategik eskaini zigun aukera hori urtekaria, euskal prentza, zer gertatzen den euskal prentzan, euskal tokiko prentzan. Eta esan genuen, gu gaurretik bageneukan ere Europako 10 komunitate, hizkuntz komunitatetan bageneukan ja aztertuta emakumeen presentzia handiagoa zela hizkuntza minorizatuetako komunikabidetan, hori 10 egin genuen Europako 10 hizkuntza komunitatetan, eta esaten genuen, segurazki euskal prentzara baldin bagoaz, pentsatzen genuen, segurazki emakume gehiago agertuko direla ere iritzi foro horietan, ez? Eta horrela izan da. Ezen hipotesi horrekin jan ginen, ikusita horretik, eta atera da, ez? Nola emakume gehiago ikusten genuen hizkuntza minorizatuetan. Eta orduan, hartu genuen 2018an lagina, eta hasi ginen begiratzen, hori 10 astekari hartu genituen, eta ikusi genuen, esan beharra dago, guk esaten dugunean gizon emakumea hartzen dugula ikuspegi binarioa, gizon eta emakumea, eta gainera gidatzen gara izenekin. Olan izenak direla guretzako orduan
erratu algara, errakuntzaren bat egon daiteken, ze, bueno, pues izen batzuk behar bada ez ditugu ondo interpretatu. Begiratu ditugu, zalantzak izan ditugunean, hala ere, badaude tartetxo bat identifikatu ez ditugunak. Bai izenak ez ditugulako identifikatu ea gizon edo emakume batena ziren, eta hori beti esan da nola ikusi dugunez, analizi honetan, eta gero, bueno, beste kaso batzuetan badirelako taldeak eda. Eta ikusi genuen, bueno, pues kasu honetan emakumeen presentzia iritzietan pues handiagoa zen beste zera batzuetan, baino izaten emakumeen presentzia da 129. Gu jartzen dugu parekotasuna, hitz egiten dugu parekotasuna, legearena hartzen dugu eta esaten dugu 40-60. Ez gara heltzen, hor gaude mugan euskal tokiko prentzan, eta jakin da hori generosoa garela izan da populazioen 151 izan da, pues hartzea parekidetasuna jartzea 140 da, bueno, pues nolabait izatea ere optimista, ez, horretan. Eta, bueno, pues heltzen ginen horretara. Gero ikusten da, hurrengoan ikusiko da aldizkarien arabera, ikusten dugu Morea batean heltzen da 150 eta bestean dago hurbil, baina, bueno, esan duguna. Eta hurrengoan ikusten dugu hori egin genuela, bai, konparatu dugu beste Hego Euskal Herrian egin ditugun beste azterketekin, eta gero estatu mailan FAPek egindako azterketarekin, ez? Eta, bueno, ikusten dugu bai Hego Euskal Herrian eta bai FAPen kasuan esaten da emakumeen presentzia izaten dela 121 inguru, eta, bueno, gure kasuan ikusten dugu ere berria dela parekideena 134arekin, eta orduan hartzen dugu alde batetik esaten dugu, bai, tokiko prentzan emakumeen presentzia handiagoa da, baina euskal prentzan ere. Eta horrek, bueno, pues irakurketa bikoitza dauka, ez? Eta baldin bagoaz positiboan esaten baldin badugu, pues euskal komunikabideetan emakumeen presentzia handiagoa dela, beraz parekoagoak direla, eta orduan kontsumitu behar dugu euskal prentza, baina beste aldetik badakigu euskaldunok nola askotan euskal prentza periferian dagoela mainstream diren komunikabideekin alderatuta, ez? Eta orduan hori izango zen, pues irakurketa ez hain optimista esatea, bale. Emakumeok badaukagu plaza gehiago, baina ere nolabait, lehen Itsasok esan duen bezala, potere gutxiago. Potere gutxiago daukagun medioetan, badaukagu plaza handiagoa. Orduan, irakurketa optimista eta pesimista egin aldugu. Eta, bueno, badagoela gauzak egiteko, ez? Bueno, esango genuke. Eta, bueno, ikusi genuen ere, iritzi artikulen sinatzaileak profilak ikusi genituen, ze hori importantea da, eta ikusi dugu, bai, lanbidez eta bai gero ikusiko dugu adinez, anistasuna dagoela euskal prentzan, euskal tokiko prentzan. Hor, badaude emakume anitzak eta zerak, ez? Eta, bueno, pues badautela zuzenbidea, administrazioa, kulturatik, medikuntzatik, ikasleak, gazteak daude, eta ikusi dugu, bueno, pues hor badaude datuak horiek guztiak daude urtekarian, eta urtekaria irakur daiteke, orduan gero sar daitezke, baina ikusten da hori emakume anitzak badaudela. Ze begiratzen baldin badugu egin genuen beste ikerketa batean eta tertuliak hartuta, EITB-ko tertuliak bai gaztelaniaz eta bai euskeraz, ikusi genuen hor gehienak politikariak zirela. Zergatik, bueno, pues behin, ja gorputza jarri behar duzula hor plazan, ja aurretik jarri baldin baduzu politikan, nolabait emakumeak plaza publikoan salto hori egiten denean, ja gorputz osoarekin eta, pues bueno, pues gero errezagoa da ere bai beste zera batzuetan, ez? Ez dago anistasunik eta esango genuke tertuliakideak, nolabait soslaia tertuliakidea dela gizon, txuria, cis, heterosexuala eta iaia 60 urtekoa. Eta gola 60 urtetik oso urri. Eta ez dago, 30 urtetik berako ez dago tertuliakiderik gure tertulia normaletan.
eta, bueno, 30-40 artean gutxi daudela, ez? Orduan, bueno, hori ikustea, ze gero adina bialtzatzen baldin badugu, ikusten dugu euskal prentsan badaudela emakumeak anitzak, ez dira guztiak ez daudela politikariak egon direla zinegotziak eta hori baina gutxiago direla, eta gero gazteak ere badaudela, ez? Orduan, bueno, izan daitez zentzu horretan berriro ere irakurketa positiba egiten baldin badugu, da tokiko euskal prentsaren bidez, nolabait ere plazara heltzeko bidea topatzen dute emakumeek eta emakume gazteek. Esango genuke gizonen kasuan ere bai, ez? Baina hortik, eta batzuetan horretan eskarmentu hartuta gero salto egiten da. Ez da automatikoa edo ikusi beharko genuke gero gertatzen dela, ez? Baina, bueno, hori da kontuan hartzeko... Plazaren nolakotasunak ere eukingo dauz ikusi den bat, ez da? Hau da, tertulia bat, edo idatzi bat, edo euskal prentsa, edo prentsa elebiduna, ez da gauza berdina izan partatzeako. Karo, hori desaten dugu, ez? Euskal prentsa hurbilekoa dela, tokiko prentsa hurbilekoa dela, errezagoa dela, ez duzu gorputza. Behar bat tertulia batean bai jartzen duzula gorputza horra nola gaite ezakin esan, ez? Beste erasotua izan daiteke, egia da, badaukazu beste babes bat, baina ikusten dugu prentsan ere, pentsa idatzian, beste komunikabidetan ere emakumeak ez daudela, beste arrazoi batzuengatik, ez? Bilatzen direnean artikuluak eta normalean ez dira emakumeak bilatzen, adituak bilatzen direnean gizonak eta bereziki hitz egiten denean politika. Eta, bueno, politikak hitz egiteko emakumei ahots gutxi ematen zaie. Orduan, bueno, ikusten dugu honetan, badagoela aniztasun gehiago eta profil horretan. Eta gero gaiak, ez? Gaiak hori badala gauza bat, karo, beste komunikabideetan, holako edo komunikabide orokorretan, edo handietan, normalean oso lotura handia dago eguneko politikarekin edo politika handiarekin, gaurkotasunarekin, eta orduan gaia esaten dira nolai politikaren gai handiak, ez? Eta beste gai batzuk ez dira agertzen. Eta, bueno, ja zer esan, ez? Feminismoa agertuko da hurrengo astean, segurazki, eta martxoaren 8an, eta zerbait garrantzi, ez dakit zerbait gertatzen denean, eta ea nola agertzen den, ez? Eta, bueno, gure beste hipotesi bat zen, bueno, bada, emakume gehiago iritziak ematen dituztenean, segurazki gaiak ere anitzagoak dira, ez? Eta ikusi dugu kasu honetan horrela dela, ez? Eta gainera agertzen dela feminismoa, eta feminismoa hemen adibidez Feminetako sententziarena, gero tokiko prentsaz ari gara eta orduan jai inklusiboen inguruan artikulu asko daude, eta horretaz adibidez mainstream komunikabideetan ez da hitz egin, hori komunikabide handietan, jai modelo inklusiboaz, ez da tertulietan ere, guk ikusi genuen uda partean eta ez dago horren inguruan. Egon daitezke gatazkaren bat dagoenean horren inguruan, baina hori zalantzan jartzean jaiak eta lako gauzak ez dira agertu. Gero osasunarekin lotutako gaiak, eta kasu horretan gainera guztiak emakumeek idatzitakoak dira, ez da bestetan ez dira agertzen, ez? Eta gero pentsatzen baldin badugu, benetan hitz egiten dugunean zer daukan inportantzia, guretzako zer daukan inportantzia, segurazki dagoela lotuta zaintzarekin, osasunarekin, gizarte gaiekin. Baina horiek ez daude politikan eta ez daude iritzi publiko horretan, ez? Iritzi artikulu handi horietan ez daude. Hemen topatzen ditugu, hitz egiten da horretaz. Orduan ere, bueno, ikustea lotuta dagoela. Oraindik atera behar ditugu, gauza bera egin dugu tertulia batzuekin, horretan ja ikusten ari gara ez dela hain emakume gehiago joteak ez dakarrela nolabait gaien aldaketa, baina hori badago delako aurretik jarrita, ez? Baina importantea da, ze gai batzuk esan dugu politikariek ikusten dituztela iritzi artikuluak jakiteko
zer gero nola ekin edo zer den agendan jarri behar dutena, bueno, pues ikusten dugu medio handietan ez dauden gai batzuk tokiko prentzan badagoela, eta horrek esan nahi du, segurazki kontuan hartu behar dituztela tokian tokiko politikak egiteko orduan, ez? Eta gainera, segurazki hori neurtzen baldin bago ikusiko genuke horrela dela, ez? Gai batzuk politika txikian bai ikusten direla, gero politika handi horretan ez direla komentatzen. Eta bueno, pues hori ikusi genuen badaudela gai horiek, ez? Feminismoa, pues Osasun esan dudana, politikare agertzen da, kirola, euskera, gizarte gaiak eta kultura, ez? Ikusi genuen, pues horiek zirela, ez? Eta gero beste gauza bat, pues azpimarratzekoa dela, beste egunkarietan ez dagoela emakume komiki eta binetarik ez dago, eta euskal tokiko prentzan bai. Eta inork ez du zer esaten horren inguruan, ez? Nik egia esan Tasio jubilatu zenean esanen, benga, orain bai, egingo dute eta emakume komiki egile bat izango da, baina ez. Eta, bueno, horrek ez dago. Baina tokiko prentzan bai, topatu dugu eta hori badela, pues bueno, kontuan hartzeko beste zerbait, ez? Eta, bueno, hori da, okolatu da pelikuatik. Ez, hori holan izan da, ez? Bueno, pues, ikusi dugu nolabait hipotesi hori genukana, nolabait bete dena, emakume gehiago iritzi tokiko prentzako iritzi artikuluetan, gai ezberdinak, bestetan agertzen ez direnak, baina, bueno, pues beti bezala irakurketa bikoitza, ez? Positiboa eta negatiboa. Emakume gehiago eta emakume horiek segurenik debalde kolaborazio horiek egiten. Tokiko prentzan gehienetan iritziak doanekoak, militatiboak esaten dira, ez da? Hori da, segurazki besteetan. Hori adibidez oso esanguratsua da, ez da hemengo gaia, baina ikusi genuen adibidez tertulietan emakume gutxiago daude, eta esaten dute, tertuliak montatzen direan esaten dute ez dituztela emakumeak topatzen. Bueno, egon ginen neurtzen zenbat gizon gehiago egonda, zenbat gizon errepikatzen dira tertulia ezberdinetan ETBn. Eta nahiz eta emakume gutxiago egonda, emakume gehienek tertulia batean edo bestean parte hartzen dute, eta gizonek errepikatzen dituzte gehiago daude eta gainera gehiagotan daude. Ez dakit kontraesan bat dago, ez? Esaten, bueno, pues, emakume gutxiago egongo da errepikatuko dute gehiago. Saio gehiagotan, ez. Daude gizon gehiago eta gainera saio gehiagotan edo errepikatzen dutenak normalean gizonak dira. Orduan, hor zerbait gaizki dago. Orduan, ez dago honekin, baina hori ere, eta, klaro, hor dirua da, eta gainera, bueno, pues, segun ze tertulia den, pues, dirua izaten da, diru gehiago edo gutxiago, ez? Horretan ere badaude periferiako medioak eta nagusiak. Bai, eta horrekin lotuta esan duzu, ez da gai bakarra, ez da kontu hau oso poliedrikoa da, eta zuek tokikoak behatu dozu ezen bezala, behategitik eskatu zutzegun Elbiarri egiteko emakumeen presentzia albistetan modu automatikoan neurtzeko saiakera bat, lehenengo aldiz egin dena euskaraz eta euskal prentsa behatuta, eta hemen ere nolabait saiatuz apur bat, hartuta edabide nazional bat, tokiko bat eta elebitan argitaratzen den bat gure lurralde honetan ea zer gertatzen den da, zer gertatzen den hor, ezta? Bai. Azken finean, bueno, guk proiektu honetan edo lan honetan garatu dugu edo landu dugu metodo bat, modu automatikoan neurtu ahal izateko emakumeek albistetan, albistetan duten presentzia. Eta pixkat lana kokatzearren, guk prentsa zergatik irakurtzen dugu, ez? Azken finean, prentsak eskaintzen dugu errelato bat, ez?
realitatea interpretatu, eta interpretazio horren araberako kontakizun bat, edo relato bat eskaintzen dugu. Eta kontakizun, makrokontakizun edo makrorelato hori mikrokontakizunez osatuta dago. Eta mikrokontakizun horietako osagai nagusien artean pertsonak ditugu, ezta? Orduan, lehenengo galdera. Protagonismo mailari dagokionez, aldea dago emakume eta gizonen artean. Eta balizko alde hori aldatzen da alor batetik bestea. Kiroletan eta egon daiteken aldea eta kulturan egon daiteken aparekoa dira, ala ez. Gure proiektu lan honetan, azterketa honetan, saiatu gera bi galdera horiei erantzuten metodo automatiko bat baliatuta. Zehazki, testu mehatzaritzako tekniketan oinarritutako metodo bat. Garatu dugu metodoa, balidatu dugu, egin dugu piloto bat balidatzeko, ez? Guk landutako metodo automatikoa, 3 egunkaritako albistekin. Egunkariak, hor agertzen diranak, Berria, Goiena eta Diario Basko. Pixkat ezaugarri diferentetako komunikabideak balidek lehen aipatu du bezala. Egunkari nazional bat, Berria, Euskarazkoa, tokiko bat, Goiena, eta gero erdaldun bat, edo lebiduna, edo erdaldun bat. Gu ez geha lehenak, erronka edo problematika honi heldu diogun lehenak ez geha gu, aurretik, problematika hau landu izan da literaturan, lehen aipatu da, Global Media Monitoring Project izeneko proiektua, da mundu mailako proiektu bat, eta bertan neurketa emakumezkoen presentzia neurtzen dute hainbat herrialdetako albistetan. Da, mundu mailako proiektu bat, nahiko ambiziosoa, 5 urtean behin egiten da neurketa, eskuz, lagin txiki bat, eta datu bat emateagatik, lehen aipatu ditugu datu batzuk, emaitza batzuk, proiektu hortakoak, baina azkeneko neurketaren arabera emakumeen presentzia Europako albistetan, 25%. Gero Euskal Herrian ere antzeko neurketa bat egin da, Peña Fernandez eta Martínez diagila, 2015 eta 2016 urtetan publikautako albisteak aztertu zituzten, 2000 albiste inguru, 4 adierazle neurtzeko, emakumeen kopurua protagonista gisa, Iturri gisa, irudietan eta informazio egile gisa. Protagonista gisa, datu bat emateagatik, hor ikusten dezuten 12,6koa. Ikusten da nahiko bajua dela. Eta gero ikerketa hartan ikusi izan, eremuen artean, diferentzia nabarmenak zudela. Bi horietan neurketak edo datuen bilketa, hobeto esan da, eskuz egin zen. Badaude beste lan batzuk, datuen bilketa hori modu automatikoan, edo adierazleen neurketa modu automatikoan egin dutenak. Erresuma Batuan adibidez bi ikerketa egin dira, zentzu horretan, hildo horretan. Lehenengoa 2016koa, Erresuma Batuan, eta hor edabide pila bat hartu ziren aintzat, 950 edabide. Eta 6 hilabetez egon zian, modu automatikoan, hainbat adierazle presentziari lotutako hainbat adierazle neurtzen. Emakumeen presentzia 23%. Erresuma Batuan baita, 2017an, Landa Zuarek egindako lan hartan, kasu hartan, azkeneko 150 urtetan
publikatutako albisteak aztertu zituzten, Erresuma Batuko egunkarietako albisteak, ikusteko batez ere, pixkat, emakumeen presentziaren bilakaera denboran zehar. Hor ikusten da pixkat irudi txiki horretan, baina asmoa zen bilakaera denboran zehar aztertzea. Eta gero, hirugarren ekimen bat edo, neurketa metodo automatikoak erabiltzen dituna, Gender Gap Tracker izeneko web plataforma edo, hau Kanadako talde batek ateasun, eta behatoki honek denbora errealean, Kanadako medio nagusietan publikatzen diren albisteak bildu, eta modu automatikoan presentzia kalkulatzen du. Hor dakazute helbidea, ez dakit ondo ikusten da, baina ikusgai dago, eta denbora guztian ari da martxan. Hoie pixkatea aurrekariak, eta guk proposatzen dugu horren moduko metodo automatiko bat. Erabiltzea, kasu honetan, testuen mehatzaritza eta hizkuntzaren prozesamenduko tekniketan oinarritutakoa. Azken finean testua emakumeak eta gizonak identifikatzeko testu batean, testua nolabait ulertu behar da. Eta testuen mehatzaritza eta hizkuntzaren prozesamenduko teknikak hortarako dira. Guk proposatzen dugun edo landu dugun metodoak 4 urrats edo 4 pausu ditu. Lehenengo pausuan albisten bilketa egiten da, interneten publikatzen dira albisteak bildu, garbitu, formatu egokian jarri. Urrengo pausuan egiten da prozesaketa linguistikoa, batez ere pertsona izenak identifikatzeko, ondoren generoa modu automatikoan, ere bai, hiztegi bat baliatuta, eta datu guztiak erauzi ditugunean, estadistikak kalkulatu ditzazkegu. Gero ikusiko ditugunak. Orduan ikusiko pixka bat pausu bakoitzean labur azalduta egiten dugun, bilketan, esperimentu honetan lehen esan bezala, 3 komunikabide hartu genitun aintzat, Berria, Goiena eta Diario Basko, bilketa nola egiten da, RSS, badago protokolo bat modu automatikoan albisteak biltzeko. Medio komunikabideetan publikatu ala, gutxi gora bera, biltzeko modu automatikoan. Piloto honetan, aztertu ditugu 2018ko albisteak. Urtarriletik, abendura bitartean argitarutako iazko albiste guztiak, azken finean. Eta gero formatua bihurtzen dugu, eta hor dituzue datuak, ikus dezazuen zenolako, hauek ez dia lagin txikiak, ez dia egun albiste, dia pila bat. Berriaren kasuan, kasi 13.000 albiste, Goiena kopuru asko sumeagoa edo, 5.000 inguru, eta Diario Baskoen kasuan, askoz gehiago. Diario Baskoren kasuan, hemen ikusten dezute, pixkat desglosatuta, euskarazkoak eta gaztelerazkoak. 10 inguru euskaraz publikatuta, Diario Baskoren kasuan. Gero, urrengo pausuan, prozesaketa linguistikoa. Hemen, nahiko azkar salduko eta lehenengo hitzak bereizi behar dira, puntuazio ikurrak, hitzak, gero lematizatu, hau lematizazioa, hau igual komeni da azpimarratzea, hau garrantzitsua da, batez ere euskarazko testuetan, euskararen morfologia konplexualako. Hitzak deklinatzen dira. Inigurkuilu, inigurkuiluri, inigurkuilu, gurkuiluren, estatistikak bateratzeko eta komeni da lemak edo flexioa kanpoan edo nolabait garbitzea. Eta hori egiten da pausu horretan. Eta 3. pausuan, hau da igual gehien interesatzen zaiguna edo hoberen ulertuko duguna, zertarako ez, da izen bereziak identifikatzea. Izen bereziak, pertsonak, erakundeak eta toki izenak. Hitzanitzeko izenak izan daitezke, hori ere modu automatikoan egiten da. Azkeneko 2 etapak edo 2 prozesuak egiteko ikasketa automatikoko
algoritmoak erabiltzen dira, adimen artifizial nolabait. Eta ikusten dezute, helburua ez dela oso komplexua. Eta ja, atasa hauek automatizatzea zaila da. Pentsazazu, lehen aipatu dituzuen gauzak egiteko, zenolako adimen artifiziala behar dagoen. Orduan ja baditugu pertsona izenak identifikatuta, eta hurrengo pausua generoa esleitzea izen bakoitzari. Binarioa, lehen komentatu ez zuten bezala, eta hortarako osatu genuen hiztegi bat. Hainbat baliabide erabilita. Euskaltzaindiaren izendegia edo ofiziala, gero Espainiako Estadistika Institutuko datuak ere bai, ikusteko zeintzu zian gehien erabiltzen zian izenak, Frantziako izenak ez ditugu aurkitu ginen, Frantziako estadistikak, eta gero baita albistetatik ateratako izenak, modu erdi automatikoan. Zergatik? Albistetan, batez ere euskarazkoetan, Euskal Herriko albistetan hipokoristiko asko agertzen dira, diminutiboak eta loakoak. Eta horiek izendegi ofizialetan ez dira agertzen. Orduan edo, pizkaratze, duen horrela, aurreko pausuan identifikatu ditugu izen abizenak, modu automatikoan, orduan jabako hiztegi hau, piratzen dugu hiztegian, eta esleitzen diogu generoa aurkitutako izenari. Orduan ja, baitu albiste pila bat, badakigu aipatzen dien pertsona zeintzu dian, pertsona bakoitzari generoa zein dan, orduan ja estadistikak ateratzeko moduan gaude. Guk zen olako estadistikak ateratzen ditugu. Bi adierazle dira, kasu honetan. Emakume eta gizonen kopuruak presentzia albistetan, erraz ulertzen da, zenbat emakume eta zenbat gizon. Albistetako pertsona guztien artean. Eta gero albiste kopuruak emakume eta gizonen presentzia mailaren arabera. Alegia, zenbat albistetan emakume soilik, zenbat albistetan emakume gehiago, pareko, olako estadistikak ateratzeko moduan gaude. Orduan guazen ikustea, ikusitzagun emaitzak. Hemen ikusten dituzue komunikabide diferentetako emaitzak. Lehenengo grafiko irudi honetan emakume eta gizonen presentzia relatiboak. Esan daiteke oroar emakumeen presentzia oso bajua dela, bataz beste 127koa, eta horiz dagona. Goienan emakumeen presentzia handiagoa da, beste tamaino. Tokiko komunikabidea da, gero igual saiatuko gea, interpretazio bat egiten datu honena. Eta gero Diario Baskon, bai bitxia da, edo atentzioa bintzat ematen du, euskarazko albistetan emakumeen presentzia handiagoa da, berde askoetan, gaztele askoetan baino. Gazteleraz 124, eta euskarazkoetan 31. Hemen esan barra dago, Diario Baskoko euskarazko albiste gehienak tokiko gaiei buruzkoa diala. Orduan, arrazoia esplikazioa nik usteet hor dagoela. Hau da, bigarren estadistika, lehen ikusi duguna, albisten kopurua genero presentziaren arabera. Berde ilunez, hemen gizonezkoak soilik aipatzen dituzten albisteak. Hemen gizon gehiago emakume baino, hemen parean, emakume gehiago gizon baino, eta hemen emakumeak soilik. Orduan, zer ikusten, iruzkin pare bat edo. Albisten porcentaje handi batean gizona bakarrik aipatzen dira. Kasi erdia, eta komunikabide guztietan, esan daiteke. Eta gero, aldiz, emakumeak soilik agertzen dian albisten kopurua oso bajua da. Kopururik handiena, goiena. Baina ere oso kopuru bajua dira. Datuak, estadistikak, presentzia datuak alorka edo aztertzen baditugu, eremuka, gauza
interesgarriak ikusten ditugu, oroar esan dezakegu emaitzak bat datozela gure gizartean ezarrita dauden genero rolekin. Hemen lehenengo irudian ditugu berriako datuak, eta ikusten da emakumezkoen presentzia adibidez oso bajua dela kiroletan eta nazioarteko edo munduko albistetan aldiz handia gizartean. Goienan teknologiako albistetan eta kirolak bajuen. Eta handi altuena, euskera, hizkuntza, gizartea, holako alorretan. Eta hau da, hau dira Diario Baskoko datuak, hemen ikusten dituzun ezkerraldean, hemen nahiko altua, hau dira tokiko gaiak. Ados? Eta bajuena, hemen ere kiroletan. Kirolak eta teknologia. Eta handiena, hau, nik uste adierazgarria dela, kategoria honetan, eta da prentsa rosa. Claro, eske nire horrek eskatzen nago asko, nahi dut esan, ikusten dugu grafiko hauek, eta batez ere atzekora joan da igual ikusten dugu Diario Basko, eta begira zenbat, ezta? Eta baina eske nire Diario Basko eskatzen nauz, agertzen danean agertzen da emakumea nola, osea, ze sailetan eta nola adierazia, ezta? Zela, ze gaur egun, duela gutxia, ez dakit, mila adibide aipatu aldea, baina hemen prentsa-tira handiena daukan komunikabidetako batek argitaratu du, besteak beste, ez dakit, emakumeen bularrak begiratzeak bizitza luzatzen duela, orain dela aste batzuk, eta hemen ez da zer gertatzen. Hori argitaratu alda, emakumeak agertzen dira horrela, horrek atzean daukan guztiarekin, eta guk hori gure estadistiketan jasotzen dugu. Claro. Eta esaten dugu Diario Baskon emakume asko agertzen dira, baina nola. Eta automatikoki egiten dugunean hor dago datua, baina horren interpretazioa behar dugu gero. Ez bakarrik, eta zelan agertzen den, ez? Ze beharra da agertzen da biktima moduan, edo... Hori da, ez? Ez que, horretarako interpretazioa behar duzu, ez da bakarrik non agertzen den, ze agertu daiteke nazioarteko politikan, baina agertzen da beti biktima edo zera. Bai, horri buruz oain hitz egingo dut, edo bukaeran justu. Ondorioak nokata gero, baina bada oso... Baina hori automatikoki egin daiteke, zaudete horretan. Bueno. Bai, igual aurrera, eta gero beste, igual junta. Beste modu bat hori, emaitzak interpretatzeko, bizualagoa edo, pertsona komunitateak ateratzea. Igual adibide konkretua ikusiko ditugu, segurazki hobeto ulertuko dugu honen zentzua edo. Hau da, berriako albistetatik ateatako komunitateak, oain esplikatuko dizuet zer dan, gauza bakoitza. Punto bakoitza da pertsona bat, ados. Tamaina garrantziaren araberakoa finkatzen da, zenbat albistetan agertzen den, alegia, interes informatiboa edo, eta kolorea generoa. Eta kolore berdea da gizona, eta laranja. Orduan, nola kokatzen dira puntuak edo distantzia, puntuen arteko distantziak adierazten du nolabaiteko erlazioa relatoan edo albiste berberetan elkarrekin agertzeko probabilidadea. Ados? Komunitate tematikoak edo mikrorelato kideak edo kideen taldeak izendatu ditzazko. Interpretatu behar dira, nik hemen egin dugu interpretazio bat nahiko azalekoa edo, eta hemen adibidez komunitate hau da Kataluniako albistetatik ateratzen dana, bigarrena Euskal Herriko politika gintza, kultura, futbola, txirrindularitza, orduan zen nolako gauzak edo aztertu ditzazkegun grafiko hauetan.
ikusi behiratu daiteke, liderren artean edo, generoa, desoreka handia dagoen. Eta bai ikusten da, puntu potolo gehienak eta komunidade gehienetan gizonezkoa diala. Nik zarantza pasaren egunean notizia bat, egunkari batean, politikan, eta esaten zuen Espainiar Kongresuak momentu honetan emakume guapa, lirainak eta gazteak zituela. Hori, klaro, politikan eta emakumei buruz hitz egiten dira, baina zelako edukia, ez? Eta, bueno, hori horre ere, klaro, ez desitxuratu aldu ere bai horrelako zeraren bat, ez? Edo ez? Bueno, hemen kontuan aintzat hartzen dira protagonistak edo aipatzen diren izenak edo. Claro, protagonistak ziren, esaten zuen, Kongresuan, Espainiar Kongresuan, emakume lirainak eta gazteak. Eta gero aipatzen ziren pertsona konkretuak. Claro, bai, konplementatzen ziren hori ze emakume, baina zuten inteligenteak eta ez dakit oso komunikatzailean ez zen lirainak eta gazteak. Hori zen emakumeen ezaugarriren bat. Emakume politikarien Kongresua, Espainiar Kongresuak emandako ezaugarri bat. Ez zuten esaten ikesketa asko zituztela eta ez dakit zer, hori ez zutela esaten. Hori da, zerrolarekin aurkezten zaigun pertsona bat albiste batean. Eta bukaeran hitz egingo da pizkat hori. Sí, aurreatu nahi ez esatu duzu politika eta esatu, bale, emakume eta gizonak eta badaudela, interaktuatzen dutela, baina, klaro. Bueno, baina hor adibidez Katalunian ikusten dira emakume referente batzuk. Bai, Forcadell, Segon, baina, bueno, ikusten da adibidez, dela komunidade batzuk oso maskulinizatuta daudena. Kiroletan, eta pixa, azterketa zehatzagoak egin daitezke, adibide batzuek ikus dezazuen zenolako. Bai. Aukerak ematen dituzten metodo automatikoak eta visualizazio hauek. Bai. Hau da goienatik ateratako grafoa, albiste gutxi haude, komunidade gutxi ateratzen dira, bi bereizten ditugu guk, politika eta kultura, baina hau bai da interesgarria. Hemen ikusten da adibidez politika, hemen badaudela pertsona esanguratsuen alkatesa dira. Eta honek adierazten du, bueno, igual ez haudete ados nerekin, errealitate sexuen arteko aldea txikiagoa dela tokiko realitatetan. Honetan. Honetan, bai. Horretan ez. Hau da diario baskotik ateratako visualizazioa, baina, bueno, ez gehiagi luzatuko. Ematen du orban bat, ez dutasun orban bat. Eta hemen ikusten da, pertsona esanguratsuenen artean emakume gutxi daude. Piskate irakurketa azkar bat grafiko. Eta ja ondorioak bukatzeko ikusi dugu, nire ustez, testuen mehatzaritzako tekniketan oinarritako metodo automatikoak lekoa diala eskala handiko genero azterketak egiteko, adierazle konkretu batzuk neurtzeko, hori ere pixkate azpimarratu beharra dago, eta gero egin dugun pilototik, 3 edo ondorio txiki atera itzazkegu, emakumeen presentzia oso bajua dela, 3 edabidetan, ez dago salbuespenik, eta albiste askotan emakume bat ere ez dela aipatzen, hori azpimarratzeko modukoa da, eta gero emakumeen presentzia, nabarmena aldatzen dela sail batetik bestea, sekzio batetik bestea. Eta emakumeen presentzia handiagoa da tokiko albistetan. Eta gero, azkeneko visualizazioak diala eta mikrokontakizunetako protagonisten artean, pertsona esanguratsuen artean emakume gutxi aurkitzen ditugula. Eta aurrera etorkizunera begira, presentzia kualitatiboa hobeto edo neurtzeko urratsak eman nahi ditugu. Ze nolako gauzak, ze nolako lan edo erronkai heldu nahi diogu. Albisteen garrantzia eta pertsona bakoitzaren garrantzia kontuan hartzea.
Ez da berdina agertzea horri nagusiko albiste batean edo erdi ezkutuan dagoen albiste batean. Eta guk egin dugun neurketan diferentzia beizketa hori ez da egiten. Eta gero, pertsona bakoitzak, albisten dakan garrantzia, ez da berdina protagonista izatea edo aipatzea zeharka pertsona bat azkeneko parrafoa. Zer gehiago, rola. Lehen atera da, komentatu dugu, oso importantea dara, ez bakarrik datu kuantitatiboak ateratzea, kualitatiboak ere bai, eta ez losatzea, datu kuantitatiboak ezaugarri horien arabera, ez? Ezaugarri horietako bat, aspektu horietako bat, rola da. Pertsona bat nola aurkezte zaigun albiste batean, zer rolarekin aditua, agintaria, biktima bat, eta hori modu automatikoan egiteko aukerak edo algoritmoak garatzen ari dira azkeneko urteetan, eta nik usteet olako algoritmoak aplikatzeko moduan egongo gerala laizter, eta guk txertatu nahi ditugu teknika horiek urrengo neurketan. Osa, laizter da bere ala, ia. Eta gero ja beste lan potolo bat buruan dakaguna, egitea genero behatoki bat euskal prentsa monitorizatzeko balio izango duna. Etengabe, azterketa egiten egongo da. Beraz, bot hori martxan jartzen dugun bitartean, eta aipatu duzunez Euskal Prentsaren genero behatokia, nik uste proiektu interesgarri bat dela, guri Euskal Hedabideen behategitik ere hala iruditzen jaku, ikergune hori nolabait jartzea, baina helduta Euskal Prentsa izena bera, eta ikusita apur bat aipatu zuen, egindako ikerketan aipatu dozu esen datu batzuk, alde batetik tokiko euskara hutsezko prentsan ateratako portzentaiak orokorrak baino altuagoak dira, inkluso ikertzen dozuen tertulia, EITB bat, bi alderatuta, hau da, hizkuntzaren ardatza behatuta, eta zurean ere argi geratzen da, euskarazko portzentaiak handiagoak direla erdaretakoak baino, beraz, hizkuntzak hemen badauka zerikusiren bat, zein da euskararen papela kontu honetan? Badauka zu hipotesirik. Nik esango nuke euskeraz tokiko komunikabide gehienak euskerazkoak direla. Eta emakumezkoen presentzia handia da batez ere olako albistetan. Tokiko, eta gero Diario Baskon ere ikusten da. Ez dakit tokiko albiste guztiak euskerazkoak izango ote dian, baina bai ikusten da tematika horretan emakumezkoen presentzia handia dala. Orduan ez dakit hizkuntzarekin lotu behar dugun presentzia handi hori edo tokiko errealitatekin. Nik ez dakit, eta... Hurbiltasun komponente horrez gain, agian zerikusia dauka erredakzioaren osaketak eta barruan dauden uinak edo mugimenduek, ez dakit, egoera berdina da, adibidez ikusi dugunean berria baten portzentaia edo Diario Baskorena, berriaren portzentaia orain edo duela urte batzuk, 80-etik hona eukin dagoen bilakaera berdina izan ete da erredakzioen osaketa, bertan feminismoak eukin dagoen bidea aintzat hartuta edo ez? Komponenta soila tokikotasuna? Hizkuntzaren gertutasuna? Bueno, nik uste dut errekonozitu behar dela, egin dela, ez? Berriaren kasuan nabarmen egin dela eta egiten ari dela, etengabe, eta hori nabaritzen da, imaginatzen dut, segurazki ez nahi den abiaduran, eta segurazki hor lan egiten dutenek eta ikusiko dutela ez dagoela behar den abiaduran egiten ari dela, eta hori ezin da ukatu. Nik horretan zer nahi duzu, irakurketa pesimista edo optimista. Nahi baldin baduzu egiten dut optimista. Bale, euskerak markatzen du, tertulietan ez, eta irrati, adibidez, guk ikusi genuen, irrati tertulietan pentsatzen genuen emakume gehiago egongo zia telebistan baino, eta ez da horrela. Eta ez euskarazko irrati tertulietan ez dago emakume gehiago gaztelaniazkoan orduan hizkuntza, markatzen du. Botere kontua dela, itxasak esan dut, da botere kontua. Eta momentu honetan,
sentitzen dugu boterea erdal munduan dago eta da botere kontua. Baina irakurketa positiboa? Bueno, horre egiten ari dan eta kutsatu behar dela eta gainera esan beharra dago beste hainbat esparrutan ikusten dugu feminismoa eta euskara lotuta daudela, ez? Orduan, bueno, pues irakurketa positibo bat egin dezakegu, ez? Horretan badagoela eta horretaz baliatu eta, bueno, pues beste bide bat egiten. Baina lehen komentatzen genuena, zenbatu ditugu, zenbat emakume eta zenbat gizon dauden iritzi zutabetan berrian, adibidea peintzeko. Astean zehar, 40-60, oso ondo, ez? Parametro horietan, igandean jaisten da emakumeen presentzia 20, 22, 25, eta gizonena igotzen da. Eta gainera, igandetan iritzi artikulu askoz gehiago daude. Beraz, aukera askoz gehiago daude emakumeak sartzeko, baina egun horretan gizonak sartzen dira. Noiz eta egunkarik gehien saltzen den egunean. Irakurtzeko hau? Denbora dago, luzeagoak dira. Beraz, ni pesimistaren egingo dut. Nola bi gara eta Arantzak egiten du optimista, baina nik pesimista. Bai, egoera berrian, kasu, egoera hobeagoa da, segun noiz. Eta hori zer da, komunikabideek hala hautatzen dutelako, edo gertatzen da askotan fenomeno bat emakumei deitzen zaigula, baina ezetz esaten dugula, ez da? Emakume batek ezetz esaten duenean behin, ja ez diote deitzen. Betirako da. Betiko da. Eta ez beti izango dute, ezke deitu genion. Gizon batek ez du esaten normalean ezetz lehenengoan, baina saiatuko dira berriro. Hori da, gauza bat probatuta dagoela. Badaude pertsona batzuek erabaki dutela emakumeak ez ditzea ze gizon interesgarriagoak daudela. Eta ja nik uste militanteak direla. Nolabait esaten dute, gizon eta emakumeen artean gizon bat. Eta horiek gutxi dira, gero eta gutxiago. Gero, badaude beste batzuk, eske ditzen ditugu emakumeak eta ez dira etortzen. Eske jo behitu, eske etorri behar ziren, aldundu behar ditugu emakumeak. Lasai. Alduntzea da norberak egiten duen zerbait, da aditzen transitiboa. Inork ezaitu poteretzen. Norberak egiten du, eta nahi behar zu hori egiten baldin badugu sarean hobeto, baina holan. Eta zergatik fokoa horretan jarri. Ez duzue pentsatu behar badada formatuaren pentsatu behar direla eta ez daki zer. Eta gero, askotan gertatzen dana, zertara doaz emakume batzuen gana zerbait eskatzera. Eta noiz doaz gizonen gana. Orduan, badago ez da simplea, ez goazela. Bueno, pues egia da, segurazki badaudela formatuagatik, askotan ordutegiengatik eta hainbat gauzaengatik, eta gero ere kontuan hartu behar dugu ere sozializazioagatik. Emakumeok normalean, emakumeok ez dakit horrela orokorren ez, baina ikusten da, kostatzen dela gehiago, eta hori estatistikoki ikusten, baina gainera adibidez, aztertu ditugu tertulietan gizon eta emakumeen perfilak nolakoak diren, eta gizonak dira askotan 60, 60 piku, jubilatu edo jubilatzear daudenak, ez dakiz zer, horiek daukaten bagajea, hau da, daramate bizitza osoan, irrati batetan, telebistan, politikan, aritzen, beraz badaukate esperientzia handia, eta gero, adibidez, Radio Euskadin goizetan, uste dut aste hartetan zela, jartzen zuten, Zabaleta, Ana Sagasti, bi dinosaurio, eta 30 urteko neska gazte bat, gainera Euskalduna ez dana, Valentziatik datorrena, eta eramala hemen 2 urte eta ausartu zen horretan sartzen. Karo. Osea, esan zuen, ez noa gehiago. Zeren, Anasagaizteren zatzen, ia paga ematen zion ateratzerakoan nahi
chiquilla, tú que sabrás. Eta horrela, ez doa, ez daude parek, nahiz eta ziren bi gizon emakume bat, biak 60koak eta 30koa, biek esperientzia handikoak eta bestea gaztea eta ezain beste tablekin, eta klaro, apagoietzen zuten eta orduan esaten du, ez noa gehiago. Eta emakumea joateko bikaina izan behar zara. Gizon mediokre asko daude. Baina emakumea nahi baldin baduzu joan horretara izan behar zara bikaina. Gainera, egun txarra baldin badaukazu, kondenatuta zaude. Eta kondenatzen dituzu emakume guztiak, ez zu bakarrik. Hori da, eta gero dago hori emakumeak horretan askotan ez da bakarrik, ez goaz gure pertsonalki baizik eta egiten gaituzte emakume guztien ordezkari, ez, askotan, eta eske ez, gauza batzuetan, ez, eta horrelako erantzukizuna. Egiten gaituzte emakumezken ordezkari edo bihurtzen gaituzte kuota, ere? Bai, emakume bat behar dut. Hori, hori zenbatetan entzun dugu kuotarena, inkluso unibertsitatean tribunalak egiteko behar dituzten kuotak eta batzuetan ez dizute begiratzen ea zenbatu 6 urteko dituzun, baizik eta kuota behar dutela eta gero esaten zu, nik bai ditut ere bai, baina hori da bigarren lehenengo kuota sartzen zaren eta gero ea merituak dituzun. Hori gertatzen da, ez? Baina hainbatetan emakume bikaina eskatzen dute eta gizon mediokreak oso dituta gaude ikusten. Eta zuek baldaukatzue galderarik egiteko gure gaurko 3 gonbidatuei? Kuota aipatu dezute, oain arte nik dakidala indarrean dagoen kuota indartsuena eta kasia ausartu banitzak esatera bakarra gizonena da. Horrek oso ondo funtzionatzen du. Hori esan da galdetu nahiko nizueke hirurei, ea pentsatu dezuen inoiz aztertzea komunikabide generazio berri hauetan importantea da interakzioa, ea inoiz erreparatu dio zuten esate baterako webgunetan emakumeek idatzitako lanek nolako erantzunak eta erreakzioak jasotzen dituzte. Pentsatzen dut, aztertu gabeko atal badala, baina iruditzen zait interesgarria eta aurkituko genukela beste arrazoi bat esplikatzen duena zergatik emakumeek esaten duten ez dakit zer eskintzen dieten. Ez dakit horretaz zer begiratu ezuten, aztertu ezuten, inoiz Ez horrela zuzenean ez dugu aztertu, baina ikusita adibidez Irantzuri edo Pikara magazinekin egiten dituzten kritikak ez bakarrik virtualak, baizik eta fisikoak ere bai, ez dakit nahi dudan hori aztertu. Azkenean nire burua ere zaindu nahi dut. Eta ikerketa hauekin ja sufritzen dut, hori hor sartuta. Baina, plaza publikoan jartzen gara gorputz osoarekin, eta hori ematen digute, eta egia da. Eta gainera ikusi dugu, inkluso baldin bada feminismoaz hitz egiteko, nola gizon feminista jakintzu batzuek berehala hartzen dute, eta haien diskurtsoa ez, eta horre egiten dutela, eta ikusten dugu askotan. Hori da, hori esan dugu ekintzaileak ere bagarela, ez? Eta batzuetan egia da ez dugula aztertzen, baina horrelakoren bat ikusten dugunean ere saiatzen gara jartzen horrez, ispiluan. Ikusgai jartzea ere bai, ze askotan hori, ez gaude aztertzen zenbatetan gertatzen den, ikusten dugu, batzuetan etortzen zaigu eta bai saiatzen gara. Ze hori adibidez, gizon batzuek egiten dutenean ez dira agertzen olakoak. Izan daitezke beste motatako erantzunak, baina ez dira hain fisikoak, ez dira sartzen gorputzekin. Eta emakumeen, baina hori da emakume bat politikan dagoenean, sare sozialetan, webgunean, publikoan. Eta orduan batzuek eta hori uste dut argiak eta reportaje batean ere
baten baino gehiago esan zuela, utzi ziola joateari olako programetara edo plaza publikoan horrezegatik, ez? Eta orduan, bueno. Teknologiaren puntutik nik esan dezaket mezu iraingarriak, testu iraingarriak detektatzeko, identifikatzeko teknikak garatzen ari dela, eta nahiko emaitza honak lortzen ari da gainera. Eta holako teknikak erabili litezke holako neurketa edo azterketa bat egiteko. Orduan, teknologiaren ikuspuntutik edo alderditik daude tresnak, baliabideak holako neurketa bat egin ahal izateko esfortzu txikiarekin, esan dezagun. Eta, zozera, gehitu nahi zen? Ez, bakarrik nahi dute, irainak, baina esaten baizute zukaldera joateko hori ez da... Karo, eske, ondo iruditzen zait horrelakoak egitea, baina ere motz geratzen zaigu, ze batzuetan, karo, badaude batzuetan irainak eta badaude violentza berez, violentoak ez diren esaldi batzuetan, berez, violentoak. Bai, baina lortuko bagendu beste kontabilizatzen. Bai, ondo. Lortu dugu, gero ja beste dana geratu. Hori da, bai, positiboan, ez dut esaten negatiboan, positiboan, baina hori ere bai, jo. Dena algoritmoak entrenatu daitezke holako zeharkako mezuak ere harrapatzeko, ez dia tontoak algoritmoak. Probatu dut hori eta, egin daiteke bai. Bueno. Nik uste egin daitekela hori eta beste hainbat gauza, ez dakit zerbait gehiago daukazuen galdetzeko, esateko. Eta nik beste 1000 galdera egingo nituzke, baina sarratzeko bakarrik galdetzea. Aipatu dugu nortzuk, ez dakiz zer, aipatu ditugu metodo tradizionalak, automatizatuak, ze galdera uste duzu izango direla gakoak, eta sortuko dugun balizko behatoki horretan kontuan hartu beharko genituzkenak jada aipatzen ez ditugunez gain, esku hartan ditugunez gain. Nortzuk, korpusak, rolak, ze gehiago hartu behar da kontuan. Erredakzio barrura sartzeko plan bat ipini behar dugu? Bai, eta ez da komplikatu. Osea, metodologia garatu zuten bere momentuan eta nahiko emaitza politak atera zituzten. Eta, azkenean, honen atzean arrazoi batzuk daude eta norbaitek hartzen ditu erabaki batzuk. Baztertu dezagun erabaki horiek nork hartzen dituen eta zergatik, eta zer dagoen horren atzean. Ez dute pentsatu, adibidez, igandetan hainbat gizonen iritziak publikatzea eta emakumenak jaistea norbaitek hartu du erabaki hori edo modu naturalean ateratzen da erabaki hori. Aztertu dezagun, nork hartzen du erabakia, zergatik agertzen dira ez dakit zenbat gizon, zergatik emakume gutxiago dauden, horren atzean nor dagoen, zein den bere erabakia, zergatik hartzen duen, eta zer egin dezakegu hori aldatzeko. Igual, ez dakit, Martzeloren artikulua aste hartetan argitaratu behar da, garrantzitsua da, denek irakurriko dute aste hartetan? Igual bai? Nik egingo nuke mundu utopiko batean galdera litzateke gizonei zuzenduta. Noiz erabakiko duzue ez idaztea emakumeak baztertzen diren egunkarietan, ez agertzea emakumeak baztertzen diren tertulietan, ez agertzea albiste horietan emakumeak erreportajetan eta bar. Orduan izango zen eta ea zenbat gizonek esango luketen ez goaz eta ez gara agertuko horretan, ez? Orduan hori izango zen mundu utopiko batean beste galdera bat, ez? Beti gaude galdetzen ea emakumeak agertzen garen eta galdera izango zen ere bestea. Eta zein da galdera utopiko teknologikoa? Eskuz egiten dian azterketa guztiak modu automatikoan egin alizatea. Lehen komentatu dut hori nahiko urruti dagoela. Baina, pausu batzuk eman daitezke. Lehen eduki analizea eskuz egiten zen. Eskuz, boligrafo eta folioetan egiten ziren fitzak, betetzen ziren fitzak.
orain ja zuzenean Excelen egiten ditugu. Urrengoa izango da automatizatzen. Ari gauzak automatizatzen, baina badaude ariketa edo tarea batzuk adimen sakona eskatzen dutenak. Eta horien automatizazioa urruti dago. Hizkuntza ulertzea pila bat kostatzen zaigu, gauza trivialak automatizatzea gaur egun ezinezkoa da. Pentsazazue olako ariketa presuak modu automatikoa. Eta eskerrak. Bueno, algoritmo feministak iristen dian bitartean, gaur hemen lagako dugu, eta eskerrik asko hiruroi etortzearen, eta zuei horregoteko. Eta espero dugu urrengo baten beste gauza batzuk, emaitzak ez dakit, baina beste gauza batzuk kontatzen. Bai. Listo.